bueno, galdera, esan dut aldagaien artean, e, datozen bost urtetan, Europar batasunean, e, estadu, e, Europar baitan, eta Europan baitan behar badare bai, estadu berriak sortu daitezkela, ez? Hor daukagu Eskozia, Kataluniare hor daukagu, eta Euskal Herria ere, posible da, datozen bost urtetan, eh, estadu bilakatzea, ez? Nik uste tabu esatearekin, inor ez, tala, inor ez tartuko. Hor dagoen posibilitate bada, eta nik uste gero targia hori ikusten den posibilitate bat. Hortaz, hain galdera zehatza, e, Europarlamentari bat, e, Europar bat parlamentuan izateak, nola lagundu dezake e, Euskal Herriko independentzia sezesio prozesu hortan. Eta horrekin lotuta beste galdera txiki bat. E, eman beharko genituzke, e, Europan prozesua bultzatzeko? Bueno, Europa non ba, hortik aseko naiz. E, Europar bat azunan egea zan e, lan asko eginda aspaldi hontan, e, bai e, EH Bildu osatzen dutenen e, alderdiek izan e, e, dituztelako e, eskainuak, izan dituztelako diputatua, lan asko eginda diputatua egondanean eta diputatu, diputaturik egon ere. Hor lan handia eginda eta lan hori nik e, aipatzea eta nabarmentzea oso oso importantea dela. Ni beti izatet, gure txikitasunetik guk ambizioarekin jokatu behar dugula. Europar Parlamentura joan behar dugula, eh, aportatzera eh, Euskal Herritarren eskubideak, eskubide guztiak defendatzera, eta Euskal Herriaren eskubide kolektiboak ere eh, defendatzera. Ez? Europar Parlamentuan e, 2006ko deklarazioaren ondoren izan dira, izan dira gure aldeko e, apostuak, e, deklarazioak, adierazpenak, hor dago frensiparen e, lana, e, legaldi bakoitzarekin berritzen den frensipa, eta, eta, bueno, espero desagun, e, orain e, maiatzako hauteskundeen ondoren ere, berrituko dela eta horiek jarraituko dute, E, gure alde lana egiten. Ez? Europako parlamentuak eta Europar batasunak ez gaitu askatuko, ez digu mango e, independente edo estatu sigilo bat, baina e, inziditu daiteke, inziditu daiteke eta, eta denon artean lortu bar dugu ez gure kasua bakarri, beste kasu batzuk ere, baina herrien eskubideak sartzea Europar batasuneko e, agendan. E, Bruselan, Estrasburgon, Pasillotan, e, hori asko dute, dute garbi. O sea, ezin du izan honek eh, eh, barne arazo bat, espainolek edo, edo frantzesek esaten duten bezala, hau ere Europako agenda sartu daiteka.